Egunon denoi, Abadiñoko Institutuan hizkuntza normalkuntzako proiektua aspaldi dugu martxan. Euskara denona da, hezkuntza komunitateko kide guztiona, bakoitzak bere realitate pertsonala du, berezko egoera soziolinguistikoa murgilduta dago, baina denak gara beharrezkoak. Ikasleen kompetentzia linguistikoa maila gorenera heltzeko, denak gara eredu eta eragina dugu. Gaur egun oraindik ingurune soziolinguistiko ez euskalduna duten ikasle batzuk zailtasunak dituzte euskeraz komunikatzeko. Aulesia horiek lantzeko zenbait pauso eman behar ditugu. Gure ikastetxea euskeraz trebatzeko gunea izan behar da. Hemengo langileok euskera ulertu egiten dugu eta gehienak ahobizia gara. Beraz, eremu desberdinetan euskera berba egiteko apostu sendoa egin behar dugu. Ahozkotasuna beraz indartu behar dugu. Arlo guztietan. Bai formalean, zein informalean. Eskolan, zein eskolatik kanpo. Presentzialki, zein online. Familia, herriak ere euskaldundu behar dau. Ez bakarrik eskolak. Eta hau lortzeko, zer egin behar dugu? Nolako pausuak eman beharko ditugun? Lehenengo eta behin, balioa eman behar dugu euskarari. Eta denok parte hartu behar dugu erronka honetan. Komunikazioa bermatuta baldin badago, erabaki behar dugu ulertzen dutenekin euskeraz arituko garela euskaldunok. Ba, izan daiteke guraso, senior nitzaile elkarte edo zein pertsona ikastetxera hurbildu egiten dana. Deneakin ulertzen badute euskeraz egingo dugu. Bigarren puntu egin alduguna da ebaluazioan garrantzia emon. Ebaluazioa kontutan hartu. Ikasleen ebaluazioan banandu egiten dela. Zerako ebaluazioan, jakin behar dugu ikasle bakoitzaren irtera puntua zein den eta egokitzapenak zehaztu, holan ikusten badugu beharrak dituela arlo den bat sendotzeko. Ebaluazio formatibo etengabea egin beharko dugu, zailtasunak identifikatu eta horren aurrean estrategiak garatzeko bideak irakutsi beharko ditugu, eta ikasgai eta maila guztietan, programazioetan txertatu behar dugu ahozkotasuna. Zertarako, amaierako ebaluazioan eragin positiboa nabarmena izan dadin. Ikaskuntza komunitateko partaide guztiok argi eduki behar dugu ze helburu lortu nahi dugu. Legeak agindu egiten gaitu gure ikasleak atara behar direla DBH-ko ikasketak amaitzean bi hizkuntzak euskera eta gaztelania menperatzen. Gai izan behar dira irakurtzeko eta ulertzeko testuak edo testuak sortzeko, gai izan behar dira ahoz adierazteko edo ahozko azalpenak ulertu eta erabiltzeko. Eta horretarako helburu horiek garatzeko helburu zehatzagoak garatu behar ditugu ikasturte honetan eta horrengoetan. Batetik, ikasleak beti euskaraz aritu beharko dira, bai ikasgelan zein ikasgeletik kanpo. Besterako langileekin ere euskaraz aritu aldira, ze gai dira, beste langile horiek, atezaina, administraria, monitoriak eta bar, euskera ulertzeko. Eta hirugarrena, gelan, taldeka lan egiten ari direnean ikasleak, euskera saritu behar dira, horrela trebezia gara dezaten. Eta azken puntua, elkarlana behar da, ikaskuntza komunitatearen partaide guztien artean. Eta koherentzia gure jardueran. Alde batetik, denok
erabileraren aldeko jarrera proaktibo bat eduki behar dugu. Bigarrena, euskaldunok garenok eredu koherenteak izan behar gara. Bai? Eta hirugarrena, euskaldun osoak ez direnak, gai direnak ulertzeko, kontutan hartu, kompetentziak garatzeko, trebezia garatzeko, euskera berbaiteko eta moldatzeko, praktika behar dela eta praktikatu beharko dutela. Beno, ea ba, aurten erronka honi gogotsu aritzen bagara eta lortzen dugun jarritako helburu hauek. Eskerrik asko denoi.